Zer hemen txegan infernu eta gaurkoan arpidedunen dudak erantzunez, galitze segun Josean Potok, ea nola autobus gora igotza dagoen edo glitcha den, eta hemen txe azalpena. Lehenik eta behin transit mapean, noski, autobusa transit mapan dagoela, turbina montatu behar dugu, hortxe ikusiko dituzue 3 piezak, aurrenengoa muñiko zati bada, bigarrengoa eliza batzuk eta hirugarrengoa atzeko katxarra hori bela o beleta o txinoa ditu. Mapan zehar ere, 4 ate daude, elektrizidadea irikitzen direnak, turbinarekin barkatu, diruaren gabe sartu behar direnak, eta bat hau da, bertan dagoena, eta kasu honetan eskaera topatu genuen, baina badago tokatzea bai kitanionesa, eta bai azken nengo pieza erakutsi dizuna autobus gora igotzeko. Beraz, ateratzen gara eta autobusean kolokatuko du eskaera. Nun kolokatzen da? Autobusaren atzeko aldean, hortxe ikusiko duzuen modoan, hortxe. Honek emango digu aukera autobus gora igotzeko. Oso ondo. Bigarrengoa kafeteriko mapan dago, bukaerako etxe horretan, eta kasu honetan piezarik ez dugu, baina hemen ere agertzeko aukera dute. 3 pieza dira, 4 lekutan, beraz, leku batean, por logika, ez da topatuko ondo gari, oso ondo, matematika konto. Hirugarrengo lekua, granjako mapan, galba nuklesa dauden leku hortan, hortxe, kasu honetan kitanionesa, eta hau autobusaren muturrean jartzen da, eta honek laguntzen diguna da, parean topatzen den zombi guztiak, txikitzea, eta autobus gidariaren ondotikan, ez ustea sartzen, izo hortikan, sartzen da. Eta azkenengo gela sekretua edo, hori, gela magiko beltego bat, dago publiko mapan, hor bukaeran, Sentexa dagoen leku horretan, eta hortxe, hori da pieza. Pieza honen berezitasuna, 2 lekutan jartzen dela, aurrenengo autobusean da, hortxe, hori pieza jarrita irikitzen dela, edo zombiak gora egiten duten salto ere puskatu eta irikita gelitzen da. Gero pieza jartzea dago. Eta bestean kafetegiko mapan badago pieza hori jartzea, kasutan erakutsi zen nun den, ez nuen jarri, ze autobusan jarri nuen, hortxe jartzen duzu, gora egin eta hor kafetegi gainean galba nuklesak dituzue, jakiteko. Eta hola, besterik gabe, dudan erantzuna argi gaitu delakoan, urrengor arte, mi eskarro zerrekan eta izan utxa, aio!